Kaixo, ongietorriak poliedroaren saio berrira, kasu honetan literatura izango dugu izpide, eta zehazki Txani Rodríguez idazlearekin mintzatuko gara La Seka, bere azkenengo eleberriari buruz. Bertan ohiko edo bere literaturan ohikoak bilakatu diren gai batzuk jorratu ditu berriro, eta hori baliatuko dugu berarekin solasaldi luzetxo bat izateko. Eta orain zuzenean mintzatuko gara Txani Rodríguez idazlearekin, ze gaur, zera, La Seka eleberria aurkeztuko digu, eta hasteko, agian inork ez badu, norbaitek ez badu zerbait entzun liburuari buruz, berez, printzipioz, Estatu Espainiarreko hegoaldeko herri batean girotuta dago, eta La Seka izenburuak badauka esanai bikoitza, ezta? Bai, horrela da, kaixo Aitor. Alde batetik La Seka da artelatzek duten gaixotasun bat, gaixotzen dira arbolak, eta, mehatxu importantea da, herrialde horrietarako eta batzuk dira. Eta eskualde oso bat, edo agian eskualde bi, bata Malagan eta beste bat Kadiz aldean. Eta gero bestaldetik La Seka da protagonistaren izaera edo izan alko zen izaeraz, eta ez da berez bere izaera, baizik eta bere izaera iruditzen dena, hori protagonista nahiko seka, horrela esango dut nahiko seka delako edo ematen duelako. Orduan bizentzu bikoitze dauka protagonista, por cierto, Laudioarra da, eta esaten da novelan, eta, lehenengo orrialdean ja agertzen da Laudio. Nolabait zentratzeko nik uste dut, liburuak badauzkala aurretik jadanik landutako ez dakit egitura, baina bai gai batzuk, ez? Identitate bikoitza, zentzu horretan ez, Laudioko pertsona bat, baina bere erroak ere badituenak Estatu Espainiarreko hegoaldean, agertzen da ere landa eremua, agertzen dira gaur egungo zenbait erronka, munduko erronkak, baina oso tokikoan nola adierazten diren, ez? Apur bat bana-banaka aletzeko, lehenik eta behin, La Seka edo artelatzek daukaten eragin izurrite horrek eramaten du herrira gatazka bat, ez? Zein da gatazka hori zehazki? Gatazka da nik uste dut orokorrean ingurumena mantentzeko nahiarekin eta garapen ekonomikoa mantentzeko ideiekin duen zerikusirik duen zeo zer. Artelatxak hori gaixorik daudenez, lanbide bat edo lan biziko modu bat galtzear ikusten dute batzuek, eta beste irtenbide ekonomiko batzuk bilatu beharko dute, batek adibidez hasten da aguakateak landatzen, eta dakigunez aguakateak oso kaltegarriak dira gero, urasko kontsumitzen dutelako, urasko kontsumitzen dutelako. Hori da, urasko kontsumitzen dute, eta gainera, ur gehiegi dagoenez leku batean, ez da? Malaga aldean, Aksarkian, eta kostalde osoan, aguakate asko landatu dituzte, eta izan da supertxarra. Orduan, herri honetan ere pertsonai bat, nahiko garrantzitsua dena, landatzen ditu, eta, protagonistari etzaio gustatzen, ez da, hartu duen irteera edo hartu duen erabakia. Gero guztiok dauzkagu kontraesanak, eta adibidez jaten baditugu, edo beraiek landatzen badituzte aguakateak, dira gu beste leku batzuetan jaten ditugulako, eta ez gara hasten gatazka etikoi begira. Horrelako gauzak, horrelako kontraesanak eta gatazkak azpimarratu nahi nituen, baina laburbilduz paisaia eta garapen arteko gatazka hori da, eta ez bakarri aguakatekin, baizik eta hainbat
gai erabiltzen ditut ba hori mai gainean jartzeko. Eta, bueno, nik uste hor, ez dela lehen aldia, ez? Sí que puedes quedarte aquí, zen beste horre ere, zegoen landa eremua... Eta los últimos románticos, eta alde batetik zegoen zelulosa, eta... Eukaliptoa. Claro, eta eukaliptoa. Osea, gauza, ez da gauza, beraz, ez daukate zer ikusirik, nik uste. Bueno, bai, gaia batzuz, eta dira nere gaiak, zuk aipatu dituzunak eta ados, baina, bueno, novela gero beste testura badauka, eta beste gauza bat da, baina los últimos románticos zen ere bai zen, vale, zelulosa behar ditugu, zelulosa eskatzen digute, denok erabiltzen dugu zelulosa, geure hori da, egunerokotasunean, eta gero ez ditugu nahi eukaliptoak. Osea, kontsumo aldetik ez dugu zer aldatzen, baina batzutan oso arroputz gara bestei gauzak aldatzeko eskatzeko orduan. Adibidez hori joan gaitezke, ez dakit mendira, edo horrelako inguru batera, eta zango diogu edon horri zer egin behar duen, baina guk gero ez ditugu gure gauzak aldatzen. Eta gero, agertzen den nolabait egiturazko kontraesan horren atzean, aipatu duzuna, ez? Beste eleberri batzuetan agertzen dena, ez? Nola hiritarrek landa eremuan bizi direnei esaten dieten nola bizi behar diren edo. Gatazka edo kontraesan horretaz gain, badago, bueno, beste gai bat nahiko puri-purian dagoena, dela zaintzena, ez? Ze aipatzen duzu protagonistaren izaera lehor edo, bueno, zail hori, baina adierazpen horrek badauka atzean, bueno, bere amarekin daukan harremana eta hor ere nahazten da zaintzen kontuarekin, ezta? Bai, zaintzak garrantzituak dira, bera, bueno, nik kontatzen dudan alasekan da hau da bat, ezta? Bidaia bat eta hilabete bat edo iranduko du trama. Bera altzen da horretara oso nekatuta, nahiko frustratuta ere bai, baina nekatuta zeren eta bai bere ama zaintzen egon da, eta bera bakarri dagoenez, hainbeste jendeari gertatzen zaion bezala, badena bere gibelean hartzen du eta bai, nekatzen da. Gero dago beste pertsonai bat, Montero, bera ere da, bere aitak beharko lituzke zaintzak, baina bestera batera moldeatzen da edo moldatzen da. Oso muturreko ereduak dira emakumearena eta gizonezkoa. Eta gero, bueno, adibidez agoston ere agertzen zen Andaluziako, bueno, road trip, osea, ez dakit edo road movie horez joatea, zein neurrian eragiten du identitateak edo ez dakit edo ohitura hori Laudion oso ohikoa dena, ez? Jende askok nire beti iruditu zitzaidan nire burua arrotza, ze jende guztia udan joaten zen bere herrira, eta nik ez nuen herririk, nire herria zela hau. Zein neurrian identitatearen hausnarketa bat dago eleberrian? Nik uste dut identitatearen gaian ere barnean dagoelaz eta ateratzen da maiz. Beraz, nik uste dut dela gauza bat nire begiradaren parte dena, ezta? Uste dut bai, badagoela hausnarketa gian ez esplizikoki, baina badago bai, eta migrazioak dakarren bakardadeari buruz ere bai, eta migrazioaren seme alabok, nik uste dut bakardade puntu sakon bat dugula, zer eta, klaro, ez daukagu familia zare hori, ez da, bueno, lenguzinak, ez da, izekoak, eta hori, bueno, nabaritzen da. Gero ere,
ni abuztua idatzi nuenean, ni petzaten nuen, aldarrikatu nahi nuen pertsona horien ekarpena, eta beste hainbat hausnarketak egin ere bai, agian getifikazioari buruz, bueno, aldarrikatu nahi nuen haien ekarpena, zen eta literaturan, nik ikusten nuenez, ez zeukaten protagonismorik, ematen zuen, hemen ez zeudela, edo... Eta aldarrikatu nahi izan nuen, eta nik uste dut horretan jarraitzen dudala, baina ez hainbeste ez da hainbeste aldarrikapena, baizik eta nire barnetik, nire erraietik ateratzen den zer era naturalean. Laseka ere abia punto nahiko autobiografikoa da, abia puntua bakarrik, gero ja fikzioa da dana. Eta, klaro, abia puntu autobiografikoa izan da, normala da, gaia hori ateratzea novelan. Aipatu duzu puntu autobiografikoa, zein neurrian bizi izan duzuzuk hori, ez? Ogibide hori, ogibideak daukan orain, ataka larria, eta ataka larri horrek sortzen duen nolabait ezin egona jendearen artean. Claro, dago gaixotasuna eta klimaldaketa ere bai, oso egoera kezkagarrian daude. Bueno, artelatxetatik ateratzen da kortxo, hori esaten da diote, la saca del kortxo, eta egiten dutenek lan hori dira kortxeroak. Eta nire aitite izan zen kortxeroa, nire aita be bai, ona etorri baino lehengusunak dauzkat kortxeroak direnak, osabak, lagunak, orduan nik uste dut nahiko ezagutzen dudala ofizio hau, oso plastika ederra dauka ofizio honek, zen eta, langileak artelatxak oso altuak dira, eta igotzen dira, ez daki, 6-7 metrotara, lan egitera atxarekin, eta, soinuak, eta ez bakarrik irudia, baizik eta soinua, eta usainak, klaro, baso baten bihotzean daude lan egiten. Eta hori guztia oso plastiko, eta oso sensuala iruditzen zitzaidan. Literaturarekin edo literaturaren, tramankuruekin lantzeko. Zentsuetara bideratutako irudi batzuk direla, edo... Eta... bigarren liburua daia Zizbarralekin, literatzen duzuna. Zizbarral, Planeta taldeko argitaletzea da. Estatu Espainiarreko ez dakite garrantzitsuena, ez dakite hori esan edo ez, baina bai potenteena. Zer suposatu dizu orain duela astebete inguru atera duzula, zer suposatzen dizu aurkezpenen aldeetik, elkarrizketen aldeetik, zenbat indar bideratu behar duzu orain aurkezpenera eta sustapenera? Orain nik uste dut laburra izango dela, jarraituko du pizka bat, baina ezain intentsitate honekin. Orain indar asko, bai, eta denbora asko ere, eskaini behar diogu promozioari. Eta, alde batetik polita da, bestaldetik sorte handia daukagu, zeren eta, idazleok eta musikariak eta bar, zeuen arreta behar dugu, ez da, geure berriak edo zabaltzeko. Eta bestaldetik ere bai oso nekagarriaz, eta normalean gure lanekin jarraitzen dugu, gehi hori, beste lan hori, promozioa lan bat da. Eta, bikoizten dugu, ez da, gure lana, baina, posik, nekagarria da, baina oso posgarria eta oso aberasgarria ere bai. Honi buz galdetu behar nizun, ze, Txani Rodríguez, argi dago, idazle profesionala dela, baina idazle profesionala izateak, gauza asko profesional izatea bezala. Horre, izateak ez du esan nahi, zure ogibide edo zure diru iturri bakarra izatea eleberriak. Orduan, norbaitek buruan izateko idazle batek zer egin behar duen ogibide honetan jarraitu ahal izateko. Azalduko digu zapurtxo bat, nolakoa den zure asteko nolabait irudikatzeko,
kolaborazioak, klaseak... Nik ematen ditut klaseak Bartzelonako eskola de eskrituran. Gero, joaten naiz Radio Euskadira, Korreon ere kolaboratzaile naiz, beste klase bat ematen dute asteazkenero Bilbon, eta mila gauza egiten ditut, autonomoa naiz, freelance, eta horrek ere ematen dite askatasuna gero gora eta behera ibiltzeko. Eta, liburuek ematen dute dirua, baina bere neurrian eta gainera novela hauek, novela literarioak dira, ez dira, guk ez dugu idazten bestseller bat egiteko asmoarekin, beraz nik gomendatuko nioke dozein pertsonari idatzi nahi duen pertsona bati beste lan bat izatea, edo, agian dirua baldin badu, perfecto. Baina ni bezala bereziki diruduna baldin ez bada beste lan bat bilatzea, eta gerokoak, baina, klaro, ez da oso rentagarra, ekarpena ez... Bai, diruturri ekonomiko gisa... Bai, errendimendua edo atarramendua ez da fijo bat. Bai, apur bat irudikatzeko prekarietatea ez dagoela bakarrik beste hainbat lan esparrutan, zaintzak eta barretan. Kultura esparruan naiz eta Txarner Rodríguez pertsona eski ezaguna izan, Euskadi literatura saria irabazi izanak, ez dizu bermatzen, bakarrik eleberriekin bizi ahal izatea. Eta azaldu duzunez, berez, liburuaren ideia etorri zen beste reportaje bat egin behar izan zenuelako, ezta? Bai, hori da gure lana egiten, hau da kasetaritza. La Minerva aldizkaritik deitu zidaten, eskaini zidaten erreportai bat idaztea, eta ni, erabaki behar nuen zein gaia, eta oso modu askar eta natural batean buratu zitzaidan artelatxei buruz idaztea. Artelatxak eta parke natural hori, niretzat zen lurralde mitiko bat, baina erreportaia egiterakoan edo egiten nuen bitartean, eta elkarrizketak egiten nituen bitartean konturatu nintzen lurralde mitiko horretan ere konfliktoak, gatazkak zeundela, eta orduan alkimia bat bezala izango bazen, mitiko zena literario bilakatu zen ere bai. Eta erabaki nuen zeo zer idatzi behar nuela mundu honi buruz, eta gero bai, artelatxak eta gatazka hori eta klima aldaketa oso garrantzitsua da, baina gero garatu nuen trama bat, eta beste historio batzuk, eta hori trama nobeleska bat garatu nuen. Bai, ze hori ere badago aipatu duzu lehen, ez? Pertsonaia bat, bere protagonistaren bikotea izan dakoa, eta, ez dakite zein generora bideratu duzun zati hori. Nik uste dela kontemporaneoa, baina adibidez badago beldurgarri izan daiteken, edo den, elementu bat, pixka bat ere, ez dakit intriga puntu bat dauka, puntu bat, baina, izango zen narratiba kontemporanea edo. Eta lehen aipatu duzu, berezu, trebakuntzaz eta ofizioz kasetaria zarela, baina ez zara, nolabait, zure belaunaldiko kasetari bakarra, zuk badaukazu nolabait kokatzeko, zuk badaukazu belaunaldi bat, Ander, Iker Rioja, ez dakite nolako harremana duzuen zuen artean, edo belaunaldi gisa identifikatzen zareten, edo bakoitzak bere aldetik egin dugu da. Nik uste du bakoitza bere aldetik egiten duela edo dituela gauzak, eta oso gauzak ezberdinak egiten ditugu gainera. Baina harremana oso ona, bereziki, Ander Izagirre aipatu duzu, Anderrekin oso ona, baina ez dakit beste lagun asko kasetari dauzka. Zorionez, ez da, Goizalde Landabaso, edo, Irati Jimenez, Katisa Agirre, Katisa ez da kasetaria, baina ikusentzunezko arlo horretan ere mugitzen da. Carmele Jaio, baina hori, denok egiten ditugu gauzak ezberdinak esango nuke. Baina harremana ez bakarrik nire partez, baina uste dut orokorrean,
hau da, ez bakarri nik haiekin, haiek euren artean ere bai, nik uste dut harremanak oso ona dela. Eta momentu zenolako harrera izan du Lasekak, ez dakit jendeak zerbait aipatu dizun, edo oraindik ez da igaro denbora nahiko. Agertu zen 17an, beraz, oso gutxi darama liburuen datan. Gure kolegak, gure kolegek esan didate, bueno, gehienei gustatu zaie, alde horretatik oso pozik nago, eta orain hasi dira batzuk ja irakurtzen, eta orain arte oso ona, baina bueno, beti izaten dudan bezala, claro, agian ez dakite, pertsona bati gustatuz bazaio agian ez dit esango. Beraz, niri normalean gauza honak nik gauza honak entzuten ditut, eta kritikak oraindik ez dira atera. Nik uste dut hasiko dira ateratzen orain urrengo astean edo. Eta zu nola bizi duzu une hori? Kritiken agerpena, ez dakite berdin zaizun, suposatzen dut ez, inori ez zaio berdin, edo zenolako eragina dute zure? A ber, ni nahiago ditut beti kritika onak, baina bueno, txarra baldin badira tampoco, filosofiarekin hartzen ditu, normalean, gainera, egia da, Los Últimos Romantikosekin oso kritika onak eskuratu nituen, eta orain, kasetariak, gaur, adibidez, irakurri dut elkarrizketa bat da, baina sarreran kasetariak egiten zuen deskripzio bat, eta bere iritzia ematen zuen, eta ere oso nazen, baina, bueno, txarrak balira, edo baten bat txarra baldin bada, edo esain ona, horrela da gure ofizioa, eta gainera ezagutzen dudan, ezin dute zer esan. Eta, demagun, kritika txar bat jasotzen duzunean, nola kudeatzen duzu, aserretzen zara, lehenengo gunean, edo zein da, nola kudeatzen duzu? Eskorra, kritika txarrak egunkaritan nenuen jaso, eta bai, irakurle klubetan agian, irakurle kluak oso divertigarriak dira, eske jendea da super espontánea, asko gustatzen zaizkit. Eta bai, ez dakit uste dut, oinatin, gerturatu zitzaidara gizon batek, eta esan zidan, bueno, irakurriko dut berriro orain, zu entzun ostean, eta irakurri nuenean, ez zitzaidan bat ere gustatu, ez dakit zen bat, bueno, ondo, ez dakit zer esan. Bueno, baina zuzenean beste modu batean da, ez? Eta gainera graziarekin, ez dakit batzutan hori oso graziarekin esaten dira gauzak. Ez beste gauzarik ezin dizut esan, eta ea orain suerte berbera izaten dudan, eta... Bai, ez dago presari kritika txarrak... Hori da. Bale, Txani, bueno, orain inpas honetan utziko zaitugu, ea esan bezala, kritikak onak diren, eta bueno, pues, ez dakit kasu honetan, sari bat jaso ostean, sari berrien kontua buruan daukasun, edo ja, bat jasota, bueno, zentzu horretan ja nahikoa duzun, edo hori edo pentsatu duzun, bueno, agian nonbait tiket hor daiteken sariren bat, edo... Ez dut ez da pentsatu ez, Euskadi saria ez, eta ezinezkoa da, 5 urte pasa behar dira. Eta beste sariak, eskegia esan ez dakit, ez da zeintzuk ere ez, ez daukate zer buruan, eta gainera nik uste dut ondo egiten dudala. Ni oso pozinago liburuarekin, nire lana ondo egin dudala pentsaten dut, eta konforme nago, eta gero ja, liburuak egiten duen ibilbidean nik uste dut ez dela ona gehiegi pentsatu edo gauzak aurreratuz, eta aldez aurretik ezin dugu jakin zenolako ibilbideak egingo duen liburuak, ezinezkoa da, benetan ezinezkoa. Beraz, zertarako egon pentsetan ez dakit zarietan edo ez dakizen bat kontutan, poliki egunero, ikusiko dugu hori zein harrera duen, eta zein ibilbide egiten duen. Edatu zen, mil esker, ez dakit itxorduren bat, bota nahi duzun aurkezpenen bat, holan Laudioko inguruko jendea hurbildu dadin. Bilbon izango naiz, ostegunean 25ean, 25 dela uste dut. Eta Laudion zehoz ere egingo dut ere bai. Horren ez dute bideiatu behar, Laudioarrek aurkezpenera. Nahi badute Bilbora joan, eta gero hemen Laudion ere bai, ni super konforme. Baina hemen Laudion ez dauka datarik, orainik egia zan.
pasatuko naiz uste duzu haitzatik sinatzera, eta aurkezpena, bueno, pizka bat aurrera egingo duala uste dut. Ederto, Txani, mil esker, eta, bueno, ziurrenik laster arte, zuk esan bezala, asko lan egiten duzu, eta ez bada alde berri batekin, ziurrenik beste lan batekin izango dugu aukera zurekin izango. Ez dut uste hain goiz izango denik, baina, bueno, mila esker. Bueno, sorte hon, eta ikusiko dugu zelan doan kritiken usta. Hori da.